Operadore zikliko bat egitea proposatu digute. Operadore zikliko bat, ziklo bat behin eta berriz errepikatzen duen operadorea da. Horregatik, gabonak direla eta etxeen inguruan argiak jartzea erabaki dugu. Horregatik, operadore zikliko bat egitea aukeratu dugu zilindroa. Orain funtzionamendua. Hemendik etengailua sakatuaz, motorra martxan jartzen dugu. Motorrak, poleak birarazten ditu eta birarazteagatikan zilindroa mugiarazten du. Mugitzeagatikan albalak kontaktuak egiten duenean biodo batzuk epizten dira eta beste batzuk izan. Vale. Korriak iaietzen ikusten, Korria, bai. Vale. Mila esker.